Berekin enroiatuko zinela apustu egin zenuen. Oso makurra izan da deneri apostua dena kontatzea. Azkenean aldagelan esaten diren gauzak dira. Tontoa dena tontoa da, hor barruan eta kanpoan. Nik zuzentzen ditut entrenamenduak. Martxa honetan sasoi fisiko guztia galduko dugu. Ez exagerat, nik diot zerbait egin behar dugula. Nik ere bai. Eunate, behar bada pixka lasaitzen bazea zure alde jarriko dira. Zure irakasleak deitu dit. Matematikak suspenditu egin dituzula. Da gogoratu, denak gainditu ezean ez duzu jokatuko. Nora, berriz zaiatuko gara. Pas. Zurezat oso erresa da esatea, ezta? Agian honena denbora bat hartzea izango da. Bora bat? Haren eta biok denbora bat hartu genuenean beste batekin enroiatu zen. Arene, zuk nola jakin zenun Jonen gustukoa zinela? Asko hitz egiten genuen. Tontorpeiakin beratzen zian. Kepa? Superman plantak egite dituzu. Baina sakonean, aden nahi duzu eta kitxo. Zazpikutara. Hitz egin dezakegu. Mago moreko. Zure aizpada. Ikusiko dugun horkita azten duen.